Kaixo, Maria Esnaola egigure naiz, Añorgan bizi naiz, Donostian, eta 18 urte dazkat. Nire datu akademikoak, DBH-ko tituloa daukat, goi mailako eta erdi mailako sukaldaritza tituloa, eta hizkuntzetan ba, euskera txikitatik txikitatik hitz egiten dut, eta frantsesa eta ingelesa ere badakit. Lan esperientzi bezala, bueno, Arantzazuko hotelean egon du nintzen praktiketan, laguntzaile bezala, ondoren beranduago bidebietako polikiroltegian egon du nintzen igeriketan txikiek egiten duten kurtsilloan laguntzen, eta aldezarrean dagoen, Donostiko aldezarrean dagoen Ganbara tabernan egon du nintzen ere lanean. Nire zaletasunak, musika asko gustatzen zait, punto de cruza ere egiten dut eta ordenadorean trebean nahi.